Egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dakagu Jasone Agirre, EH Bilduren legebiltzarkidea, eguardion, ongi etorri. Eguardion, da, eskerrik asko. Bueno, krisi testu inguruan murgilduta dago aktualitatea, eta hedabideak ere, bat testu inguru horren parte gara, saia egiten ari da, ez da garaiotan desinformazioari aurre egitea, zerbitzu publiko duin bate eskaintzea, eta egunotan, testu inguru horretan ere jakin dugu Eusko Jaurlaritzak 6 milioi emango dituela hedabide handiontzako laguntza gisa. Nola ikusten duzu auzia? Ba, bueno, aurten 6 milioi izango diez, igez 5 milioi izen ziren. Igez hor diru laguntza horren barruen bakarri sartu ziren komunikabide handizek eta euskarazko komunikabide guztizek kanpoen geratu ziren. Aurten, nino dekretu ezin izen dut ikusi, baina antza denez euskarazko komunikabide barruen sartute egongo die. Bada modu bat onartzeko, Jaurlaritzako onartzeko, bueno, igez inzan banaketa edo ezala justu izen. Milioi bat gehiago da, 120 gehiago. Ze diru helduko da euskarazko komunikabideetara hori da, goin galdera, ez? Igez 5 milioi horrek beste batzuentzat izen ziren danak, goin, ez dakit, susmuedeket, beste milioi hori izango dela euskarazko eta, bueno, eta komunikabide digitalentzako bai. Igez metafora bat erabili naben, eta esan naben, ba, bueno, komunikabide horren neurrireiniko jantzi dotore basala, eta beste gainontzeko komunikabideek ba, narrutzik itxizila. Aurten, badino, lehenengo dekretu ebegitu ikusi inbiko da, baina susmuedeket izango dela bebai jantzize batzuentzako eta zuentzako bikinitxo bat edo bikinitanga bat, ez? Horrekin ez talibiko zuez deko zuzan gaztu tanak. Gero ja, herri ordezkari bezala eta esker independentistako ordezkari bezala, bueno, aztertu inbier dugu, ez? Ikusi kontrolatu inbier dugu, zetara bideratzen den diru publikue. Eta igez guken ginen azterketie, da ikusten zen, diru hori esala, bueno, exigentzia bako diru basala, diru publiko emoten jakien komunikabide horrei esate baterako, ba ez dakit euskarazko albizte gehiago sartzeko konpromiso barik, edo ez dakit euren berrikuntzarako erabiltzeko exigentzia barik, diru hori izan, bueno, euren gaztu entzako, eta modu gordinen esan da, ba, bueno, bideragarrizek ez diesan komunikabide batzuk laguntzeko, hau da, gabonetako paga estra ordaintzeko. Zilegi da, baina diru publikue, ez da gire horretarako, bueno, ez dut uste horretarako bideratu berdanik. Gero bestetik, komunikabide horren artien, zelan banatzen da diru ez, irismena da erabiltzen den irizpidea, zelan neurtzen da audientzia ez, esan digun. Gaur egun dagoen tresna bakarra da, ziez, eta ziez da inkesta bat, eta inkesta horren barruan esate baterako ez ziez hartzen euskarazko edabideek euren osotasunien. Ez deku audientzia neurtzeko gure sistema propio horik ez, hori gero diru banak eta hori modu justuen eiteko. Beraz, kautela guztiekin, zuhurtzia guztizaz ikusten dugu dekretu hau, eta kopuruei begitu ezkero, esate baterako ez, 6 milioi horre diez diru laguntzetan joango dienak. Euskarazko komunikabideek euren osotasunien, 78 komunikabide diez, euren osotasunien 7,7 milioi jasotzen izendabiez urtien. Orduen, bueno, uste dute, argi dauela hor, ba, desoreka, ba, galanta dauela. Eta baino, dekretu honek modu baten aitortzen dau, desoreka hori egon dala, baina ez dut uste desoreka horri konponbiderik emongo dutzenik dekretu honek. Beraz, zera esango zenuke, euskal edabideok behar bezala zainduta gaude? Parkatu? Euskal edabideok, Euskal Herri mailako edabideok behar bezala zainduta gaude? Ba, ez dut uste behar bezala zaindute dauzenik euskarazko komunikabideek. Eta hobe, herri ordezkari bezala dinot. Zein da gure helburue komunikabideekin? Herri bezala dekuzen helburuekin bat dator hemen komunikabideekin dauen politika estrategikoa da? Hemen ikusten da, dirurik gehien jasoten dabien komunikabideek, eta ez da bakarri diru, hau da, diru laguntza berezi bat, baina komunikabide handizek batik bat jasotzen dabie dirue publizitate instituzionalaren bidez. Zelan banatzen da publizitate hori? Euskarazko edabideek jasotzen duzue publizitate instituzionalek? Edabide handi horrek laguntzen dabie euskal komunikazio esparru bat sortzeko, sendotzeko? Ez.
kontrara. Komunikabide horrek ez da bi euskera bultzatzen, komunikabide horrek dekien erreferentzialidade marko hori espainola da kasu gaizenetan, eta horrek ez da laguntzen guk nazio edo herri bezala bihar dugun euskarazko edo euskal komunikazio esparru bat sortzen. Eta Joseba Sarrionandia aitetuko hemen, berak esaten dau gu ez garela nazio bat, ez dekuleko euskal komunikazio esparrurik, ez deku komunikazio esparru bat guk geu esat, identifikaute sentiduko garena, guk geu hori garatzen lagunduko dabena, eta guk geu hori barik ez deko zentzunik, ezer. Edabidetatik hezkuntzara ere egingo dugu salto, Eusko Legebiltzarrean urte politiko honetan dagoen erronka nagusienetako bat delako, hezkuntza lege hori aurrera ateratzearena, euskarak zintoki izango du lege honetan? Banik uste dut eukingo dau, gure aldetik behintzet, eta holan dau sinatute adostutako oinarrizetan eukingo dau, berai dagokizion lekue. Gogoratu bider da, ondino bueno, akordio bat dauela, ondino aurre proiektu bat dala zer publikoen aurkeztu dana, eta lege horren tramitazioa ba uste dugu ba urtea amaierarako edo datorren urtea hasierarako izango dala. Eta horretan gu fidelak izango gara, guk sinatutako akordio horri fidelak, eta uste dute euskarak ukingo dabela, berai dagokizion lekue, ze hau oso lotute dator aurretik esandako guztiak. Hezkuntza oso lotute dau komunikabideekin, bai hezkuntza bera bakarrik ezin dau da nahi. Gure gaztiek euskaldun du gure baduz eta gure badu euskaldun aktiboek izen deitzen, lotute joan bidabie, bai hezkuntzak, komunikabideek, entretenimenduek, guzti hori osotasun bada. Eleaniztasunaz hitz egiten da zirriborroan, zelan definituko zenukete eleaniztasun hori? Eleaniztasuna da guk gaitasuna eukitie printzipioz hiru hizkuntzatan komunikatzeko, komuniketako, bai euskeraz, bai gazteleraz, bai inglesez eta albalitz frantsesez bai. Baina beti be ez da astu behar hemen hizkuntza gitxitu badauela eta hizkuntza hori euskeria da. Eta orduen eleaniztasuna izango da helburue, baina beti be harreta berezi bat edo indar berezi bat ukin biherko dau euskeriek, hori dalako gure hizkuntza eta hizkuntza gutxitu edalako, baina bai gure dugune da gure gaztiek eskolatik urteten dabienien, ba bueno, hiru hizkuntza horretan komuniketako gaitasune eukitia. Iruretan baina, eta bat ez euskaraz maila berien. Euskara ardatz izango duen, eredua enean, hori da. Gure proposamena da, eta holan dau sinatute be bai, eskola guztizek eukimiko dabie euren hizkuntz proiektue. Eta helburu izango da, 16 urteaz, eskola amaitzen dabienien geure gaztiek, Europako estandarreko B2 maila hori eukitia. Eta horretarako legiek albidetu biko dau, eta lagundu eta bultzatu biko dau, hori posible izan daiteen, ze badakigu, ez dala bardine, B2 eukitia abaltzizketan, ja, umetatik badekina, edo Barakaldon. Eta orduen, bueno, txetik euskeri ez dakarrien horrei gehiago lagundu biko jaki, eta hori lehien jasota egon biko dago. Euskararen alor horretan konkrezio falta dagoela bakritikatu dute hezkuntza eragileek, zuek ados zaudete erabiltzen ari diren terminoekin, eroso zaudete? Guk, esan bezala ondino, oza, geuzai euren neurriz emon behar jaki, ondino aurre proiektu bada. Eta bai gauza batzuk zehaztu inbiar diez hobeto, eta hori da hemendik aurrerako lana, zuzenketak egiten dienien eta hori ja zehazten joeten dugu badeku hezkuntza lan talde oso on bat, eta horretan dabil. Hau da, entzuketa fase publikoa daue bai, eta esate baterako oso interesgarri die, pasan hastien kontseiluko beste hezkuntza eta euskal gintzako beste eragile batzuekin batera aurkezturiko proposamenak oso interesgarri die, eta oso aintzakotzat hartzekoek. Eta hori da momentu, zer oinarri orokorretatik beste jauzi bat eitekoia zer zehatzietara. Eta hori bai gure kompromiso gozu da, eta nik uste dugu inok ez dabela hori zalantzan ipiniko gu fidelak izango garela sinaturiko eta lorturiko akordio horrekin. Dena den, aipatu izan duzu, ez? Euskararen erronka ez dagoela soilik hezkuntzan, hezkuntzan haratago doan afera badelako, eta erabileradan dago orain erronka nagusienetakoa, zer da engertatzen ari dena?
Ba, etxien gaztie deko guzenak, etxe bueltan behitzie baino ez da. Eta ja datu zietzetara joan ezkero, lehenko oinama bostegun, UEMako ordezkarizek agerraldi bat azterketa bat, egin eurek egineko azterketa bat orkestua bier legebiltzarrien, eta gertatzen da biena, nire itziz, ez dakit jolako ez dugure tremendista izen gure, meia tragedia bada. Zeuren datuen arabera, udalerri euskaldunetan guretzako idealak, iesan udalerrizetan, ostai, Ondarru, Elgeta, Motriku, olako udalerrizetan, ikusten da, lehen hezkuntzako umiek gizien ikusten da bien telebista katie, klan telebista dela. Eta bikoitza da, ikusleen kopurue zerekiko, ETV3-ekiko. Zer gertatzen da? Aztertu biko gunke, a ber, ume horrek ez teki inungo arazorik euskeraz ikusteko, ez da jakintza falta, esan digun txiai edo eskuntzei leporatu altziak kontu bat. Kikamunarrizek oso onda saltzen dago, esaten dago, eskuntzak emon dago, emon biherreko, emon dino emoleike gehiago, ez? Baina emoleike onaino. Hortik aurrerako, ja beste esparru batzu dira, izi aldize eta ikusentzun eskuek. Zerpazetan da, gazte horrekin, hori sinema euskarazekoek erabiltzen da bien metafora, oso polite da, eta da Tomate Orlandoren metafora. Eta da, zuk, ume bat doitzen baduzu, Tomate Orlando jaten, ume horrek ez dago jangureko eta hori ikusten du etxietan be, etxeko tomaterik. Naiz eta hobie bertako izen, baina zapore eta testura horri ez dago itxute. Eta zer pasetan da, hain da eskaintza handize dagoena gazteleraz, eta euskeraz hain murritze da, ze ETV3, oza, ume etxe, ez da gauin asko aldatu dan, baina esan Doraemon, Xon Arritxua mutu esana, eta holan, buklien ez, denpora guzti ez da eskaintza handirik ume horrek erakarteko. Askoz behiz eskaintza handizago edo gazteleraz. Orduan, ume horrei eskaintzen espotzezu edukirik euskeraz, ume horrek joko dabie erderazkora. Eta oitu ingo dira horretara, eta ja, belaunaldi galdu bat izango dela, esan leikez, gero gatze izango da, ume horrek gazte egiten dienien, euskerazko, bueno, egana, ez dira urtauko euskeraz, ze momentuz bintzet ez da fikziñorik, nahikorik euskeraz ikusteko plataformetan, azte buru baten ikusi zenkez euskeraz dauzen danak. Orduen, bada nik uste dut oso kontu herri bezala oso kontu estrategikoa da ikusentzunezkoa, ze gaur egun kultura ikusentzunezkoa die. Gaur egun hizkuntza ikusentzunezkoen bitartez transmititzen da neurri handi baten. Etxien, da hori, engenke ariketia, zemat ordu egiten dugu zen gure zemalabakin berbetan, eta zemat ordu egiten dabe ez horre pantalla baten aurrien. Oso desoreka handiz edo. Orduen, gure badugu hizkuntza bat, kultura bat, balixo batzu, mundu ikuskera bat transmitidu, ikusentzunezkoek, osea, giltzarri die eta oso estrategikoek. Eta ez dakit, herri honetan ondino horreaz jabetute dauzen agintarizek. Eta nola egindakioke aurre egoera honi, ikusentzunezko plataformetan euskarazko kuotak esarriz, ez aterako izan daiteke irtenbide bat, nola ikusten duzu? Hori kuotena da, azkenien, resistentzia kontua da. Eta plataformetan zeo zer euskaraz eskaintzeko, euskarazko produktuek egon behar diez, eta plataformentzako igual behar bada ez da interesgarri zea. Oin behitu behar duen eda, zema diru inbertitzen dan hemen euskarazko sinema gintzan. Eta kopuruetara behitute, ikusten du hemen urtien Eusko Jaurlaritzak 2.300.000 € gaztetan da bezala. Kataluniak 18.000.000. Eta zango ez, abeste realitate bada, gehi zaudie, beste bai, baina Andaluziak geure kopuru bera gaztetan dago. Valentziak 5.000.000 gehiago. Hemen ez badau finantzia zinorik, hemen ez dago euskarazko edukirik. Oso entzuna ben mai inguru baten Koldo Almandoz, eta oso ondo azaltzea ben, ez? Berak egin dago euskara zein dan azken serie bat ETV-n, Ondarraleak, eta egin dago bai intimidat serieko zuzendarietako bat izen da. Bizetan produktora bera da, euskal produktora bat da, serie bizek, eta bera konparago egitea ben. Zata ben, Ondarraleak egiten, bueno, agertzen diesan kotxiek, gure kotxie die, agertzen dan umiek, gure ez da ginoren zemide da, lagunai eskatu dut zeu, itxasontzi, edana oso modu prekarizu ben. Intimidaz egiteko, gaztau da, bierdan dirue. Hizkuntza da arazue, ez, intimidaz egin alzan, oso euskeraz goitxi bera,
Oso modu naturalien ganea kontetan dau. Historia universal bat, geure realidadetik, geure lekuetatik, einartzen oso ondo euskeraz. Dirurik badau hori etxeko? Egon badau. Inbertitzen da horretan? Ez, eta orden, inbertitzen ez da, eta danok ikusi dugu oso pozik intimidat. Eta seguruen ez intimidat, euskeraz izen bazan be, oso pozik ikusiko ginule. Eta bada modua be, gure burue mundua erakusteko, bai. Badau politika sendorik horretarako? Ba ez, ez dau. Eta bier bada, diru publikoaz, igual ezin leke kompetentziarekin, olako plataforma, mundu mailako plataforma handi batekin. Bai. Baina, lehen txu bat hilik. Eta, ze esate baterako, azken datu, azken hiletan, euskera zemitidu diesan pelikulak ete ben, zorrete bekdeko oso papel importantia, zero. Erderaz, egun dago eta mar. Orduan, bezoreka hain da haundize, ja ez dino maia berien egotia, ja ez da gehiago hori emoten da, amezkeriz da bat dela, baina bezoreka itzela da. Eta hor dau, ez dauelako benetako apostu bat horretako. Orduan gure gaztiek zelan ikusiko da entretenimendue fikzinu euskeraz eskintzen espada. Eta, bitu, ete ben alde esango gauzatxo bat. Ze, bai pasabiata gauza bat urtietan pasabiz jatana, aurreko kampuen ibilinaz, baina aurreko aste baten, etxien bost bizi gara, eta hiru gazte, ustot, hiru egun jarrai zen ETV bat ikusten egon ginen. Ba, osalako entretenimendu programa, ba, naufragoak, beste hori, zukalda, bo, zean da, nolako neskalagune topetako, zer, bueno, dana alakue. Eta, orduan ze, buf, harritioen nintzen esan aben, zen bat egun jarrai zen ETV ikusten. Bai, uste dut, entretenimendu narruen, badabizela apostu bat egin. Eta nik uste dut horrek, denporiaz bai ukingo dabela, beren emaitza. Zer nik uste dut asko bizi izen garela, oza, ETV batek aldendu eia den euskal publiko, esan dugu, eta guk lepu emongo entzen ETV batiz, esaben ezer eskaintzen. Eskaintzen hasi danien, hasi gara bueltetan nik uste dut, eta nik uste dut nino asko emoteko dekola. Talde horretatik nik hori, oza, beren balizu emonen bitzen, uste dut hori oso ondo daula. Eta dinot, hor emaitza hori, on hori egon bada, segaitik ez fikzinuen. Goazen, arrakasta itzela izen da, oza, gure gaztiek dinot, etxietan parikoetan batzen ziren pizza jateko eta hori ikusteko, oza, jentik erantzuten dau, eskaintzen da nien jentik ikusten dau. Eta lortu bidana da, jente hori mantentzie epelu ziren, eta horretarako ez da besterik. Edukinek euskeraz eskainin bide, eta horretarako finantzia zinu ebida. Ekoizpen propio ez gain, azpitituluekin edota bikoizketekin hori ere horeka hori mantentzea lortu daiteke? Bitu, azpitituluera batetik legez izen bidaz, gaur ez dago ez dabai darik. Legez irisgarritasun legeen gaitik dan azpitituluaute egon behar da. Gainera, gaur egun dauzen hizkuntzaren teknologiekin adegimen artifiziala, nahiko merke, harine eta kalidadekue da. Orduenik hori eztabaidatik edo koazinotik kanpo itxiko nuke, ze hori da bai ala bai bete berdan kontu bat. Bikoizketan bai nik uste dut indartu bidala, ze gu herri txikize gara eta gu eta realidade printzipioa itxik badakigu ezin dugule, nahiz eta diru gehiago inbertidu fikzinuen, ezin dugule kompetidu mundu mailako produzinuekin jori holantzi da. Orduen, bikoizketa beste bide bada, baina bikoizketa da oso peluzera zaindu bierdan lan bat. Zer pasau izin da, azkenen gortietan, goratzen dut, etorri zirela parlamenturo indala iru lagurte, euren egoeraz berraiteko, eta ez oskuen bila profesionalak, bi bakarri geratzen ziren, beste dana, taberna baten lanien edo beste dozein lanetan. Bikoizketa ona izeteko, zu behar dozu aktore asko, behar dozu ibilbide luziedekon, oza, inbertsio bat behar da eta oso epe luzera. Eta egundan kapital edo ondare hori, azkenengo urtietan, galdu inda guztiz, galdu, oza, zapustu inda. Orduen da, apur bat, utzetik hasi behar dugu, eta hori indartu. Eta gana esan bezala, gehi zau probidu da jatorrizko berzinuen euskeraz, baina bada egize, ezin dugule kompetitu orduen, beste bide bada, eta gero hor
topauko gara Tomate Orlandoren problema horrekin. Oitu egin beharko dugu, ba, bikoizketa hori euskera zentzuten ze, urtietan gaztelera zentzuten ibili gara, gero oitu egin bigara beste ahots batzuetara, eta hori bada oso epe luzera egin beharreko lan bat. Euskaraz ari garela beste erpinetako bat da lanean, administrazio publikoan euskarak izan beharko lukeen edo duen tokia, izan ere azken aldian berriro ere ikusi dugu, ez nola epaitegi etatik egiten den hizkuntza politika hori, salaketa batzuk tarteko, baina epaitegiek ebazten dutela euskara eskakizun jakin bat diskriminatzailea izan daitekeela, zer iruditzen zaizu gertatzen ari den guztia? Hori beste eskandalu bada, epaitegiekin bidabiena da legia bete. Ez da hor, ezin dago epaile batek beren iritzi personala edo irizpide personala legera eruen. Legia oso argitze da, eta hori holan bete behar bada, eta nik uste dut hor, ez da hoela, ez da baidarik ezin gaitu eruen, ez dakit, 30 urte atzera denporan. Hori erizpide oso garbitze da, eta da, legia argitze da, legia bete. Badeku lege bat, lege zarra da, bada egize, eta igual barriztu beharko litzekena, baina legia argize da zentzu horretan. Ama urteko EPEA, jarri dute Euskalgintzaren kontseiluak ELAK eta LABEK, administrazio publikoa guztiz euskalduntzeko bide eta prozesu horretan nola baloratzen duzu? Ba, hau guztiz lotute dau, hezkuntza legiaz. Hezkuntza legiek esaten badau, 16 urtien bueltan, 16 urte barru, oin ume, diesenak, oza, jaixo barri dienak, 16 urte barru, danak, hezkuntza sistematik urten biherko dabie, bebirekin. Orduan, belaunaldi hori, hori betetan bada, hezkuntza legie holan betetan bada, ez da egongo inungo arazorik administrazioa eskualduntzen joeteko. Persona batek 16 urterekin ja eskuratu leke administrazio publikoen lanpostu bat. Belaunaldi aldaketa bat dabil momentu honetan, jente asko jubilauko da, ba, lanpostu berri horretan argi eukinje zein dan helburue eta argi eukinje eta oinarteino, hau da, hezkuntza lege berri honekin bermatutu egongo da, baina hezkuntza lege oraindekun hezkuntza lege epe sortu da euskaldunek. Orduan nik uste dut ez dauela gaur egun 30 urtetik berako pertsona bat eta euskaraz ez dakizena ja da edo oso despistatu ibilidalako edo ja motibo ideologiko politiko badekolako. Orduan hemen lehenetsi didana da geure dekun eskubideie administrazioen euskaraz atenditzeko gu atenditzeko, ez da eskubide, ez da han bertan lan egiteko eskubide da, atentzio hori euskaraz jasoteko. Orduan ikuste dut oso egingarri izan leikela 15 urteen bueltan euskal belenetako borondateri bada. Oso egingarri da eta oso modu nik uste gainera nahiko naturalien, ez? Danok ipini biko gero aldetik, alegin baten biharko dugu, da uste danok egin izen dugule, gure bizi izan zier, eta baina uste guztiz egingarri ze eta guztiz mesede garri ze izango dela. Euskarak Euskal Herritik kanpo ere badu bere lekoa, eta horren adibide izan da, azken aste gautan ospatu den Argentinako Euskal Aste hori, hamarkada luzeak dana matzatela hori ere ospatzen, ez? Eta bertan badiaspora, Euskal Etxeek duten papera ere ezinbestekoa, nola baloratzen duzu, bertan izan zarelako, zer modu zion da? Bai, badi urte batzu joetena zela Euskal Estera, baina ondi nobe harritu itena zelan izen lehiken, ez da imendik ez da izemat, 1000 kilometrora, persona batzuk igual egun da Euskal Herriz ezapaldu ez da bienak, euskera zetxie eta euskera zondo itxie. Itzela da horredeko balizue eta oso benetan eskertzekue eta eredugarri zeda. Gero pasetan dira olako txoke kulturalak, Euskal Aste honetan esate baterako pasabiatan badau familia bat, Patagonian, eta nire beti konta oso politi izan zen neskato batekin, oin zehile betekue, eta jaixo zanien beren amak idatzi izten mitu. Jaixo da Patagonian, Patagoniako lehen euskaldun zarra. Bero euskaldun barri ze da, eta euskeraz oso ondo egiten dau, eta iritsi lotzen oso politi ez, joselako zera. Eta beren gizona, jatorri, ez da jatorri euskaldunekue, italiano, da izetez familizia ez, baina badabil euskeraz ikesten, da ganera ez deko lotzarik eta oso ondo. Eta lehen guen eurekin egon nintzen da, Andriak ez hausten, ez aio gizona izotzen, ez aio zuzu esan jasun eri nire ez hauztezune. Eta, kau, tipu eguen oso, txokaute edo, bertan euskal jaizien egon zan, euskal herriko dantza talde bat. Eta bera belarri zipinia ben, eta entzua bezan danak erderaz bertetan. Eta orduan berak,
Ez ziren haitu, ez? Eta zan dut, bueno, ba, ongi etorri Euskal Herriere, ez? Holanda Euskal Herri zia zoritxarrez, ba, bueno, gaztien artien, segun ze lekuteko diesan, ba, bueno, ba, euskeraz, ez daiten, eta bera, ikusite, Argentinan bertan, Patagonian, Andri Euskaldun eukela, kabe, txakun buruen kabitzen, eta hori da kontraste hori, han bizidana. Eta diaspora zari garela ere, eta Euskal Herrian, Euskal Herriak mundu zabalarekin dituen zubi horiek aipatzen ari garela ere, aipatzekoa duela gutxi Durango eta Montevideoren arteko itun bat ere sinatu dutela, Euskal Herriak Uruguairekin duen ba, zubi eta lotura horiek indartuta, zer lotzen zaizu, zer lotzen gaitu? Jo, ba, oso politia izen zan, ze ibili ginen gu pandemia horretik gestino horretan, hori ekimen hori sortu zan Euskal Etxe batetik, Montevideoko Euskal Herria Euskal Etxetik, eta gero pandemiak ba, apur bat bertan behera, bueno, atzeratu ia benez, kontu da Bruno Maurizio Zabala Durangarra zala, eta bera izen zala ba, Montevideo iriko fundatzaileetako bat, eta handau estatua bat, euredekie kale bat edo biribilgune bat deitzen dana Durango, eta Durango ondeku guk Montevideo izeneko kale bat, eta ni eta nire belaunaldiko asko han jaizo ginen, orduan badeko oso lotura emozionala. Eta, bueno, hori da oinarri ze esan daigun, baina eindan zenidetze horrek lagundu dau eta lagunduko dau, ba, zubi gintza lan horretan lan egiteko ez. Euren esperientzietatik guk ikesteko, eta eurepe gure esperientzietatik eta arlo askotan gizarte arluen, kultura arluen, ona eurek etorri ziren, eta ezetu abi esan hemen Euskal Herri bat ezbeduran galdeko proiektuek, baina baite ba, Mondragoiko kooperatibak ezetu abi esan, Azpitiko Dinamo, eta jo, egu esan oso pozik ba, ikusi abi esan proiektuekin. Oin, bueltako viaje tokoko da, eta Durango kordezkarize, jumbiko da bie Montevideora, eta hanbe badau zer asko ikesteko, asko ikusteko, eta gero maila humanoen ba oso polite da bueno, hartu emona itxie ba, bertako gentiaz ba, oso polite da. Oso, gero zera Pepe Mujika bebildu eskun bideo bat, hori ospatzeko, eta bueno, oso boro bila izen zan. Durango nein zan jai bat horretarako, ba, publikoa izabaldute, eta nik pentsona, azte egun buruzuri baten izen zan, da pentsona, ba, berro eta marlagun batzen bagara, pozik. Eta San Agustin aretu, eta ez dakit berron da berro eta mar lagunentzako uste hor leku edekola, oza, goraino, leporaino beteta egon zan, jente oso pozik eta oso esperientzia politxe eta aberazgarri zera izen da. Jasone Agirre, Eh Bilduren legebiltzarkidea, eskerrik asko gaurkoan 11 telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuei gonbite itxarren, da gero zuen erarte. Horrengo erarte.